Sentitzen duna Kristoren pakea, eta gu etorri gera sorpresa ematea. Euskal Herritarrak bai gera, baina asteasuarrok izan gaitezen euskaldunak. Aurtengo korrikaren leloak dion moduan euskara gara. Ikasi eta erabili dezagun etxean eta kalean, euskara da elkartzen gaituena da. Euskara da gure nortasuna zehazteko giltzarria, eta horretan denok beharrezko gera. Porrotxek dion bezala, pentsatu, sentitu, ekin dezagun.